Kaixo, gu Unai Wizi eta Unai Korta bitarte gara, eta gaurko honetan liburu bati buruz hitz egingo dugu. Liburua Queen Kong izena du. Fikziozko eleberri hau, Helene Viñal idazle frantsesak idatzi zuen 2021 batean, eta Miren Agurmeabek itzuli zuen euskarara. Liburuaren lehenengo momentuetatik Morganaren azalean jartzen gara. Bere fisikoari eta izaerari buruzko komentarioak entzuteaz nekatuta dagoen erabe bat. Haren pentsamenduen zehar, liburuak giza estereotipoak eta presio sozialak kritikatzera gonbidatzen zaitu. Liburuak oso hiztegi zuzen eta latza erabiltzen du, non protagonistak egoerei aurre egiteko ausardia adierazten du. Liburuaren puntu garrantzitsuenetariko bat da nola Morganak onartzen duen bere identitatea, auto-onarpen eta auto-ahalduntzeak erabiliz. Liburu honek benetan pentsarazten dizu gizarteak nola inposatzen dituen molde batzuk, beraziki emakume gazteei, eta gogoratzen dizu handia izatea, indartsua izatea eta espazioa betetzea ere erresistentzia ekintza bat izan daitekeela. Historia luzeeraz oso motza da, 70 orri ditu, baina marka oso sakon bat uzten dizu. Ukitzen dituen gai sakon. Liburuaren egileak testu osoaren zehar gai sakon eta garrantzitsu batzuk ukitzen ditu. Hauek adibidez, nerabeak bizi duten sexuaren inguruko errealitatea edo gazteen artean taldeek sortzen duten presio soziala dira. Horrela, protagonistaren barne, mundua eta harreman dinamika aztertuz, egileak gizartearen eta adin tarte horretan bizi diren dilema pertsonalen inguruan sakontzen du. Gure ustez, liburu hau irakurtzea pena merezi du, naiz eta zatiren bat esplizitu egia izan, gure ustez, orokorrean oso ondo dagoela uste dugu. Ukitzen dituen gaiak tabuak dira gure gaur egungo gizartean, eta eskertzen da hainbeste naturaltasunarekin hitz egitea. Dituen ikuspuntuak oso interesgarriak dira eta bidaltzen duen mezua oso sakona dela uste dugu. Adibidez, oso interesgarria iruditzen zaigu harremanengan duen ikuspuntua. Zeren, harreman perfektu horren estereotipoa deusestatzen du eta egoera erreal bat adierazten du. Harremanak ez dira beti perfektuak izango, ez dira betirako iraungo eta gainera faktore asko eragin dezakete haietan. Eta hori da normalizatu behar duguna, ez gaur egun dauden estereotipoak. Eleberri hau edozein pertsonei gomendatzen diogu, naiz eta nerabei zuzenduta egon. Bereziki lagungarria izango litzateke aldaketa prozesuren batean dauden pertsonei, edo lekuz kanpo sentitzen den edonorri. Eta hau izan da guztia, espero dugu asko gustatu izana, eta beste bat arte, agur!